Ongi etorri Protalent podcast honen lehen atalera, lehenengo saiora. Eta lehenengo gonbidatua, lehenengo elkarrizketatua, Etxarri Aranazetik dator, 32 urte dauzka, eta bera ingenieria da. Alain Iriarte, kaixo. Kaixo, egun on. Ongi etorri, zer moduz zaude? Ongi etorri gure etxera. Tira, galdetuko dizut hasteko eta behin, hanpon zein alorretan egiten duzun lan zuk gaur egun? Bale, bueno, testu inguruan jartzeko, lehenik eta behin esango dugu, hanpo hiru lurralde berezitan banatuta dagola, zentrala Idiazabalen daukagu, baina badauzkagu beste bi lantegi ere Indian eta Saudi Arabian. Idiazabaleko zentral hau hiru sail nagusitan banatuta dago, batetik galdategia edo fundizioa, bestetik mekanizatuko planta edo lantegia, lantoki izenekoa, eta ondoren hemen orain aurkitzen garen Hanpo Poian delakoa, alegia gure produktua, gure balbulari produktu hori montatu eta bezeroaren etxera bidaltzen den lekua. Orduan nik lantoki delako mekanizazio planta horretan egiten dut lan. Mekanizatu bidezko ingenieritza produkzio taldean. Eta horrek zer nahi du esan, alegia zuk zertan datza zure lanak, zeintzuk dira zure zereginak, zure funtzioa? Gure funtzioa, mekanizatuko plantan lan egiten dugun partetik, pieza bat galdatu edo funditu ondoren, pieza horren mekanizazio prozesua diseinatzean datza. Alegia, guri mekanizatu beharreko pieza bat iristen zaigu, plano batekin, eskari zenbaki batekin, eta hortik aurrera, gure lan taldearekin batera, zein makinatan mekanizatuko den pentsatzen dugu, eta piezaren ezaugarri berezien arabera, prozesu bat diseinatzen dugu, ez? Zein utilaje, pieza hori heltzeko zein utilaje erabiliko dugun, zein erraminta erabiliko diren, zein bat fasetan edo zein fasetan mekanizatuko den. Orduan hori, pieza bat galdategitik datorrenetik, mekanizatu eta montatu aurreko prozesu hori egiten dugu guk. Zuk lan egiten duzu punta-puntako mekanizazio makinekin, baina denok uler dezagun, zergatik dira hain bereziak makina horiek? Orain modernoak diren izen hauek erabiltzen dira, eta gure makinak, ni nagoen zeluletako makinetan, industria 4.0 delako industria da, makina esate baterako makina inteligenteak dira, beste edozein makina baino azkarragoak direlako, pieza bati gauza gehiago mekanizatu daitezkelako, adibidez gure zelulak, 5 zelulak, ez dakit, kabezal asko edo buru asko dituzte mekanizazio prozesu ezberdin asko egiteko, eta baita erraminta ugari har ditzaken almazena dituzte, biltegiak, erraminta biltegiak, robot baten bidez aldatzen direnak, baita beste puntu esanguratsu bat da, makina hauek etxetik kontrola ditzakegula. Alegia, makina hauek software berezi baten bidez mugitzen dira, eta bertatik kontrolatu dezakegu makinak aberia bat eduki badu, makinan zein eskari mekanizatzen ari garen momentu horretan, txirbila edo birutaren gestioa ere egin dezakegu, erramintaren bat falta balin bada bertatik gestionatu dezakegu. Orduan, ni nagoen arlo horretatik, lanean nagoen arlo horretatik, askotan ere, etxetik, hanpoko sarera konektatuz, makinaren momentuko egoera ere ikusi dezakegu. Eta makina horiekin aritzeko zuk formakuntzarik jaso duzu? Ez bereziki, nik Hanpon orain 2025. urtea bukatzen denean 8 urte egingo ditut, Hanpoko langile bezala 7, eta bertan azpikontrata baten bidez hasi nintzen lanean, orain lantokin implantatu den proiektu bat implantatuz. Makina hauek programatzeko edo makina hauek mugituarazteko NX delako softwarea erabiltzen dugu, Siemensen software bat dena, bertatik sortzen ditugu mekanizazio prozesuak, Ondoren makinako montajeko dokumentazio guztiak, eta ni hasi nintzen garaian, proiektu hau garatzen hasi nintzen, beraz, ez dut formakuntza berezirik jaso, baizik eta gu hasi ginen proiektu hau abiarazten. Orduan, nahiko hasieratik ezagutu dut proiektu hau, eta ondoren formakuntza esaten den bezala base de golpes jaso dugu, ez? Proba error, gauza bat, gauza berriren bat implantatu, gaizki doala, aldatu, ondo doala aurrera. Orduan, formakuntzarik ez, baina 8 urte daramazu prozesu horretan orduan egon zara, argi dago AMPOk mekanizazio alorrean asko inbertitu duela, ez? Urte hauetan azken boladan. Zure ustez horrek zer ematen dio kooperatibari? Hombre, industria 4.0ko makina hauek implantatu ziren garaitik, egia da, kalitatean salto esanguratsu bat eman genuela. Makina hauek egia da inbertsio handia eskatzen dutela ekonomia aldetik, baino egia da baita produktuari balio erantsi handiagoa ematen dietela. Adibidez, lehen gure pieza bat mekanizatzeko 5 makina ezberdinetatik pasa behar balin bazen pieza hori, orain agian makina hauek ematen dituzten baliabideak aprobetxatuz, pieza golpe batez makina berean mekanizatu daiteke, edo asko jota makinan batean prozedura handiena egin eta beste makina baten bukatu. Baina horrek balio erantsia handia eta bezeroaren aurrean ere beste nivel baten egotea aukera ematen du, aukera hori ematen du, bai. Pentsatzekoa da horrek proiektuen konplexutasunari ere eragin diola, ez? Ez dakit asko igo den konplexutasun hori ere azken denboran. Bai, nik esango nuke baietz. Nik esango nuke baietz. Ni hasi nintzenetik orain arte balbulagintzatik aparte, guk lantoki mekanizazio plantan gure produktuaz aparte galdategitik sartzen diren eskarien piezak ere mekanizatzen ditugu. Adibidez, eta makina hauek egia esan, aukera eman digu sektore berrietan muturra sartzeko, ez? Adibidez, barkuen motorren piezak ere egiten ditugu, Rolls-Roycenak, Kongsberg Rolls-Roycen piezak, haragia txikitzeko pieza batzuk ere egin ditugu, makina industrial handiak dira, pieza handiak dira, baina bueno, karnizeri baten imaginatu haragia txikitzeko makina txiki bat, hori industria, osea, oso aplikazio anitzak orduan. Bai, bai. Bai, bai. Eta aukera asko eman dizkigu, bai, aurreko urtean, pasaden urtean, bonba munduan, bonba esaten dudanean da, adibidez, biltegi, osea, urtegi bateko ura punpatzeko, altura ezberdinetatik beste altura batera punpatzeko, erabiltzen diren bonba handi horien munduan ere, hydro mundua deitzen dena, hidro mundua, bertan ere sartu dugu muturra eta konplexutasun handiko piezak egin ditugu. Goazen orain xehetasunera, egunerokora. Nola da zure lan egun bat? Etxarri Aranaztik zatoz hona eta zer egiten duzu? Nola da egun bat? Bueno, ni lanera iristen naiz eta guk taldean egiten dugu lan. Orduan, guri eskari bat sartzen zaigu, gure sailera, gure makinako produkzio taldera, mekanizatu beharreko plano bat iristen zaigu, eta lehendabizi, taldean pieza horrek dituen xehetasunak aztertzen ditugu, ez? Pieza horren pisua, pisuaren arabera makina batean edo bestean mekanizatu beharko da, dituen xehetasun, konplexutasunak begiratuz ere erabaki dezakegu zein makinatan mekanizatu, eta behin nun mekanizatu behar den erabaki ondoren, prozesua diseinatzen hasten gara. Planoa hartzen dugu, piezaren gainazala ezberdinak eskatzen duen exigentziaren arabera erraminta bat edo beste bat erabiliko dugu, eta hasten gara, pieza horren mekanizazio prozesuak edukiko dituen fase ezberdinak, pentsatzen eta garatzen. Erramintak, utillajeak, zenbat, helduera edo setup izango dituen pieza horrek, Eta gutxi gora bera hori, orduan plano bat hartu, pieza, makina guztiak CAM bidez edo ordenadore bidez programatzen dira, hau ez da gure lantokin ez dago makinarik eskuz programatzen denik, dana ofizinatik egiten da. Orduan hori, prozesua, mekanizazio prozesua diseinatzen hasten gara, programa sortzen, eta behin programa sortu dugunean, ordenadoretik makinaren lengoaira pasatzen dugu, makinara pasatu eta pieza hori industrializatzen dugu. Bertan sort daitezkeen arazoak ikusten dira, eta pieza industrializatzen denean, ba, ja, seria, normalean seria izaten da pieza, seriak ez dira oso handiak izaten Anpon, eta serie ja, industrializatu ondoren seria mekanizatzen da. Ja pieza bukatzen dugunean, hurrengo sailera pasako da, eta bertan neurtu, bukaerako inspekzioak eta egiten zaizkio, bezeroaren etxera bialdu aurretik. Hasi zarenen deskribatzen zure lan egun bat, hasi zara esaten, taldean lan egiten duzuela. Nolakoa da giroa zuen lantaldean? Oso ona, oso ona. Eta zerk egiten du, osea, zerk sortzen du giro ona lantaldean? Zuretzat zer da garrantzitsua taldean ondo, eroso, lan egiteko? Nik esango nuke, Anpon hasi nintzenetik, orain arte taldea mantendu egin da, eta jende gazte eta helduaren arteko, ekilibrio bat daukagula esango nuke. Badago jendea, nik 32 urte ditut, 33koa, 40koa, badago lankide bat ere, 47, 58 urte dituena, eta berak asko irakatsi digu, eta berarekin asko kontsultatzen dugu, egunerokotasuna, berak, lantoki mailan, gehiena ez bada, gehienetatik dakien pertsona da, eta berari kontsultatzen dizkiogu gauza asko, beragatik ere prozesu asko ondo atera dira, eta hori esango nuke, ez, lantalde giro ona, bata besteari galdetu dudak eduki ezkero, bai, elkar babesten gara, elkar, jakinduria banatzen dugu, eta hori da azkenen talde lan baten gakoa, ez? Orain botako dizu galdera bat, igual ez da, erresa, erantzuten, zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik, zure egunerokotik? Bueno, egunerokotasuneko lana, Anpon, zorionez edo zoritxarrez, normalean ez ditugu, pieza berdinak, ekoizten, ez? Astero edo hilabetero, segun eta proiektuaren hedadura, piezak normalen ezberdinak izaten dira. Orduan, piezaren prozesuari eman behar zaion, pentsatua, aldiero ezberdina da. Egia da, balbula bat, kontzeptu berdineko pieza bat dela, baino, gainazalak eta, pieza bakoitzaren espezifikazioak ezberdina dira. Orduan, horrek, entretenigarritasun horrek eta buruari eragin behar izan horrek, sortzen du, lana, divertigarria izatea, ez? Aldakorra da, ez da monotonoa, eta horrek ematen dio, bizitasun pixka bat, ez da? Zu gustura etortzen zara lanera? Bai, oso gustura. Ja, esan dizut, 8 urte daramatzat hemen, nik Etxarritik honutza 20 minutu ditut, kotxez, eta bai, oso lan giroa, oso egokia da, kooperatiba garen aldetik ere badauka bere berezitasuna. Ez gara enpresa SA baten enpresaren, formatu berdina, eta beti dauzka berezitasunak, ez? Ni Anpon hasi aurretik beste, karrerako proiektua, ingenieritzako proiektua enpresa txiki baten egin nuen, eta ondoren beste lan baten ere ibili nintzen. Eta Anpo, nahiz eta enpresa txikia ez izan, ze 500 langile inguru bagaren, bertan daukagun tratua, elkarrekiko tratua oso gertukoa da, Eta horrek aberastu egiten du lanera gustura etortzeak, ez? Orduan, zuretzat berezia da bertako proiektu batean teknologiaz inguratuta kooperatiba izaera hori, horrek zuretzat badauka balio erantsi bat. Bai. Azkenean ez dauka mundu guztia kooperatiba batean lan egiteko aukera hori. Eta pentsatzen jarrita duela gutxi 60 urte egin genituen, kooperatiba hau batzuk jarritako esfortzuaren eta diruaren eragina da, eta batzuen ordu sartze, buruhauste lorik egin gabe batzuen eragina da. Kooperatibak horrela sortu izan dira, enpresen artean ere elkar babesten, ez? Eta horien fruitua gu jasotzen aritzeak benetan poza ematen du, eta orain esan dezakegu nik 8 urte hauetan, zorionez, lan dexenterekin gabiltza, eta hori beti da seinale ona. Kontrara ere galdetuko dizut, zer da gutxien gustatzen zaizuna? Gutxiena, agian berriz ere produkziora bueltatuz, gertatzen da, eta beti gertatuko da, guk mekanizatutako pieza bat bezeroaren etxera iristen den garaian, bezeroaren ez konformitateren bat iristea, beraiek eduki duten, montajean eduki duten arazon batengatik, edo gure produktua bera ere guk mekanizatzen dugu eta gero ondoren Poiamen hemen montatzen da, eta gertatzen da batzuetan, probak egiten zaizkionean, presio probak egiten zaizkionean balbula bati, adibidez fugaren bat edukitzea, ez? Eta horrelako notiziak iristen direnean lantokira, ez da gustu onekoa. Beti gertatzen da eta gertatuko da, baina bueno, prozesuaren parte da, baina hori da esango nuke gutxien gustatzen dena, ez? zaizuna. Esaten zenuen 8 urte daramatzazula hemen, hanpok eman dizu hazteko aukera? Profesionalki hazteko aukera? Bai. Azkenean, karrera bat ikastetik, ingenieritza bat ikastetik ateratzen zarenean, nik beti esaten dut, teoria asko, baino praktika gutxi dakigula, eta benetan lana zer den, eta kasu honetan gure sektoreko lana zer den, lanean ikasten da. Hanpok hazteko eta gehiago ikasteko aukera eman dit, baita bidaiatzeko aukera ere, Alemanian, Austrian, Suitzan izan gara. Azkenean atzerrira joaten asko ikasten da, lantegi asko ikusten dira, bezeroekin hartu emanekin ere asko ikasten da, ingelera ere praktikatzen da, mundua ikusten duzu, eta bai. Kontatzen duzun hortaz, profesionalki eman dizu, baina pentsatzen dut pertsonalki ere izan duela inpaktu bat, eta ez dakit, zure buruaz ere zerbait ikasi duzun prozesu guzti honetan, adibidez. Bai, esango nuke, adibidez, egunerokotasunera edo egunerokotasunen sortzen diren arazoetara eduki dudan adaptazio hori nahiko positiboa dela, arazoen aurrean mantener la calma edo esaten den hori ere ikasi dugu edukitzen, ez? Lantaldean, taldean lan egiten ere. Orduan bai, arlo pertsonalean ere aberasgarria izaten ari da, bai. Eta badaukazu orain, ze proiektu daukazu esku artean edo zertan zabiltza? Momentu honetan aita izan berri naiz eta aitatasun bajarekin nago. Proiektu handia da, hori ere bai, Proiektu handia da, bai. Oso handia bizitza batean. Proiektu handia da, bai, hola tokatu da. Baina bueltatzen naizenean ere beti egongo da erronkaren bat, ze esan dizudan bezala lan askorekin gabiltza eta lantaldea laguntzen jarraitu beharko dugu. Nola ikusten duzu zure burua hemendik ez dakit beste 8 urtetara? Nik 8 urte damatzat hemen, 7 Hanpoko langile bezala, 3 urte bazkide bezala, eta nere burua hemen ikusten dut. Gauza orain arte bezala baldin badijoa, enpresak aurrera jarraituko du, eta nere burua bai, hemen ikusten dut. Ez dakit ze, alor berdinan jarraituko dudan edo ez, baino bai, ni Baina hemen, ez oso familia honen urrun. parte naiz eta Eta hemen ikusten dut nere burua etorkizunean bai. Ba, Alain Iriarte, eskerrik asko gurekin partekatzeagatik zure egunerokoa, zure sensazioak, eskerrik asko eta ongi segi. Zuri. Eskerrik asko. Eskerrik asko.